et Du 1er au 3 juillet prochain, les routes du Pays Basque seront le théâtre de l'un des événements sportifs les plus importants du monde. Le tour débutera samedi prochain à Bilbao et jusqu'au 3 décembre, de nombreux regards seront tournés vers le Pays Basque et ses routes. Nous savons toutes et tous que le tour va au-delà d'un simple spectacle sportif. Les Basques qui se rendent chaque année dans les Pyrénées le savent très bien. Une marée basque se rend dans les Pyrénées pour voir le meilleur cyclisme de la planète, encourager nos sportifs ainsi que les coureurs. Mais ils viennent aussi représenter un pays, le Pays basque. Il suffit de regarder les images qui se répètent chaque année sur le Tour pour s'en rendre compte. Cette année, il ne sera pas nécessaire de se déplacer pour voir le Tour et les meilleurs coureurs du monde. Nous les aurons à la maison. De samedi à lundi, la course la plus suivie au monde se déroulera sur nos routes. Des millions et des millions de personnes suivront cet événement. Comme nous l'avons déjà dit, c'est un spectacle sportif de premier plan. Mais c'est aussi un spectacle social qui a la capacité de mobiliser. Nous avons l'occasion de montrer au monde qu'il y a ici un pays divisé en deux États. Nous ne sommes ni français ni espagnols. Nous sommes des citoyens et citoyennes du Pays basque. Cet événement est une grande vitrine pour dire à des millions de personnes qui suivront le tour qu'il y a ici un peuple avec sa propre culture et sa propre langue. Une occasion se présente de dire au monde qu'il y a ici un pays, le pays basque, qui veut décider librement et démocratiquement de son avenir. C'est pourquoi Bildu et Achebaï encouragent les citoyens et citoyennes basques à rester le long des routes qui accueilleront le tour. Nous encourageons nos concitoyens et concitoyennes à participer activement aux manifestations qui auront lieu pour revendiquer que nous sommes un peuple qui veut décider de son avenir. Nous encourageons les citoyennes et citoyennes basques à montrer à toutes et tous, celles et ceux qui suivent la course à la télévision ou sur le terrain, qu'elles et ils regardent le pays Basque et que nous ne sommes ni espagnols ni français. Turra Euskal Herritik pasatzen dela eta Euskal Herria baik eta Euskal Herria bilduk egingo dugun agerraldi bateratu honetara. Horren karira, esan bezala Euskal Herria baik eta Euskal Herria bilduk atera dugun adierazpen bateratuaren irakurketari ekingo diot. Datorren ustailaren batetik, ustailaren irura bitarte, Euskal Herriko errepideak munduko kirol ekitaldi garrantzitsu enetako baten lekuko izango dira. Turra datorren larun batean hasiko da Bilbon, eta ustailaren irura bitarte begi asko Euskal Herrira eta errepidetara begira egongo dira. Denok dakigu, turra kirol ikuskizun utza baino askoz gehiago dela. Urtero urtero, turra jarraitzen duten milaka Euskal Herritarrek ondo baino hobeto dakite hori. Euskal Marea joaten da planetako txerrindularitza onena ikustera gure txerrindulariak eta gainerako txerrindulariak animatzera. Baina herri bat ere ordezkatzera joaten dira Euskal Herria. Urtero turrean errepikatzen diren irudiak ikustea besterik ez dago horretaz jabetzeko. Aurten ordea ez da beharrezkoa izango turra eta munduko txerrindulari onenak ikustera inora joatea. Etxean, izango ditugu. Lam, larun batetik, astelenera arte, munduko lasterketarik jarraituena gure errepideetan zehar ibiliko da. Miloika eta milioika pertsonak jarraituko dute kirol ikuskizun hori. Lehen esan dugun bezala, lehen mailako kirol ikuskizuna da, baina gizarte ikuskizun bat ere bada, mugitzeko gai den guztiagatik. Beraz, aukera paregabea dugu munduari erakusteko hemen bi estatutan banatutako herri bat dagoela. Ez garela ez frantsesak eta ez espainolak. Euskaldunak garela, Euskal Herrikoak. Erakus lehio handi bat ireki zaigu, turra jarraituko duten milioika pertsonari adierazteko hemen herri bat badagoela bere kultura eta hizkuntza propioarekin. Santiago Zubia zeharkatzean, herri berean inposatutako muga bat besterik zeharkatuko ez duena. Aukera bat aurkezten zaigu munduari esateko hemen herri bat badagoela. Euskal Herria izena duena bere etorkizuna libre eta demokratikoki erabaki nahi duena. Horregatik, gaurkoan Euskal Herria bilduk eta Euskal Herria baik Ikurriñak eskuan turrak hartuko dituen errepiden ondoan egotera animatzen ditugu euskal herritarrak. Herri bat garela eta bere etorkizuna erabaki nahi duela aldarrikatzeko egongo diren ekitaldietan aktiboki parte hartzera animatzen ditugu gure herrikideak. Telebista bidez edo bertatik bertara lasterketa jarraitzen ari diren guztiei Euskal Herria ikusten ari direla eta ez garela ez espainolak eta ez frantsesak erakustera animatzen ditugu alaber. Eskerrik asko.